Kaixo, Joseba, Moises naiz, hemen Kaximirona ontzitikan, Getaitiko portutik, esplikatuko izkizuet, gaur egun nola dezen antxuaren goraberak. Itxasuan, desente 21 urte daramat, hasieran merkantian ibili nintzen, eta ondoren pasan nintzen arrantzara, hemen Getaira, eta azkenan barkontan 17 urte daramat. Ez da bat ere aldatu, bere sistema arrantzaitekua gure gurasoak eta aitonak ere berdin saiatzen ziren harrapatzen. Aldatu dena bai asko da teknologia aldean, leno peskantiak poleakin ibiltzen ziren tokian gaur garabiak eta gruak dauzkagu, eta aldana asko errazten digute. Eta baita erropak ez dira lehenoko mahonezko jantziak erabiltzen zituzten bezalakoak, baina asko ze eroso da. Azken urtetan, antxoa tamainokoa guri interesatzen zaiguna, geho eta mendebaldeo ari da azaltzen. Leno Frantzira juten ginean bila, geho Txeparian bertan, duela urte batzuek, eta 6-7 urtetik honea, juten geha Santoña Kantabria aldera, baita Asturiasen Gijone daño heldu ea saltzen, eta urten ere suposatzen dut han bukatuko deula guko da berria. Hemen guk harrapatzen dugu antxoa, bajurako flota bat nola gehan, zerko modalidadian. Arraia sumatzean, saria botatzea eta barkoak jutea, arraia multzo hori zerkatzen, sare horrek borobilan, eta saria juteanean pensain laster, aztegea ja jasotzen lautokitik. Eta behin izten dian sariak barruan gehatzean hor dago. Eta geho, dauzkagu sistema batzuk deitzen jogu txupona, da aspiradora moduko bat, tubo bat sartzen dugu zorora, eta guk ikutu gabe arraiai, itugu aspiratu bai arraia eta bai ura erabatea, eta juten da tolba batea, han ura galtzen du, eta geho garoi antxoa jutea zuzenian, bodegara, bidian palakak jela bota zaizio pika da, eta kajetan hiltzen da. Gu dakagu kopuru bat harrapatzeko, eta guain dakagu 10.000 kilon, negunian. Geho gertatzen da, ostera aurrea di joanian, ikusten badi badu, kupuru azkar jaten nahi gehala, ez tegea gestionatzen, hemendik aurrea, gehatzen da nila betian, 10.000 izabenean 8.000. Geizte guten geha, pixkat estiratzeko kanpaina. Antxoa da espezie pelagiko bat, migratzailea, eta munduan zehar aurkitzen da. Horrek ez duzan nahi, mundu guztiko antxoa berdina diazenik. Eta hemengo kantauriko hau, bereiztasuna dakan grasa kupuruagatik, eta udaberriro zikliko gitortzen da desobatzea honea, eta horregatik handaka grasa horrek eta kontzerbatzako oso baliotzua. Eta hau da gure udaberriko zilarra. Eta gure antxo hau duela urte asko famatu zituzten italiarrak. Gaur egun artean badaude famili desente, bai Bermion, bai Getaian, apellido italiano dazkatela, zeren jatorriz familia haietatik datozte. Hemen zalazoia bazen kostumbria ohitura egiteko, zer dago Inglaterran saltza oso famatu bat, saltza Winchester o izena du Inglaterran, eta haietako ingrediente bat basikoa da salazoiko antxua. Eta elaboratzeko, hau baino gauza arrazoiek ez dago garbitzeko, hola buruak kendu, ireki, tripatxo kendu eta listo do, prest dago, sukaldatzeko. Nahi eskero horrela, edo beste batzuk egiten dio, ireki eta erdiko ezurrak kendu. Eta orduan alda, edo enpanatu, edo rebosatu, pregitzeko eta oso goxuak geratzen dira. Gordinik ere jan izaten dugu barkuan, tarteka, limoi urakin mazeratu, eta geho jamoniarrak esaten moduan sushi o sashimi o apenas bautzi ale pixka txikituta gartzen dugu olioekin busti, eta oso goxu goten da. Marinen artean ohitura handia da, gozari berezi batitea, eta da gau guztian lanian ondoren, portuko onbidian guazela, norbait jartzen da zukaldian pare bat paelakin, hartitu 3-4 kilo antxoa, eta gero xeitze gandano, eta aztea pergitzen dateatzen, basta esan ez duna gehiago. Ni pentsatzen era asko guandikan asmatzeko ere badaudela, antxoa jateko moduak. Bueno, Joseba, hauxe izan da gaur eguneko antxoan gora beran nola dauden, eta badakizu, nahi bezu bisitan etorri, hemen gaude, Getaian, Kaximirona untzian. Agur!